Bueno, urrengo izlaria hemen nire ezkerreta dago, Andoni Olariaga da. Berak erlatibismoaren inguruan egin zuen tesia Jose Azurmendirekin eta Ekaitz Apartegirekin. Así que lehen eskutik ezagutzen du Jose eta berak hontaz hitz egingo digu, nola pentsatu etika gaur eta hemen. Nire zunean. Nazi bat hiltzea ongi dago. Joseren klasetan egoteko privilegioa izan duzuenok etorriko zitzaizuen burura, ez? Nola Josek olako galdera provokatzaiekin jazten zituen bere klaseak, eta etorriko zaizue burura ere gazte-gaztea ginenean ze erantzun ematen genuen. Josek ez zuen bilatzen erantzuna galdera horrekin. Bilatzen zuena da galdera horretatik hausnarketa egiteko abiapuntu bat bilatzea, ez? Alegia galderaren bitartez gure usteen gaineko, gure printzipioen gaineko analizia egitea, eta azkenean etikaren fundamentoaren edo fundamento ezaren inguruko gogoeta auspotzea. Azken finean Azurmendik filosofia definitzen du pentsatzearen pentsatze bezala, eta ni saiatuko naiz hori etikarekin egiten gaur hemen. Atzo Iñakik ere esan zuen, eta egia da, Azurmendik provokatzailea dela. Iñakik aipatu zuen Azurmendik normalean eskema bat jarraitzen duela, klasetan hala egiten zuen, liburu batzutan ere hala egiten du. Hasieran provokatu egiten du, galdera batekin, edo esaldi kontundente batekin, aurrean dagoenaren burua astindu egiten du, adibidez liburu batean galdetzen zuen zer zara lehenengo abertzalea ala demokrata, eta gero hori Trumpekin ez erantzuteko deia egin ere. Ondoren, beti gaiaren inguruko despliege teoriko bat egiten du, normalean, digresioak tartekatuz, baina azkenean soluzioak, filosofiak soluzioak ematen ez dituen arren, edo soluzioak baino, soluzioak pentsatzeko bideak eskaintzen ditu normalean. Herrigintzaz, kulturgintzaz, etikaz, eta beti eskapabide dogmatikoak alboratuz. Horrela egin du etikan ere, gai oso garratzekin, ez bakarrik problemak mai gainean jarriz, galdera jarriz, baizik eta soluzio bidetarako bideak eskainiz. Kongresuaren lehen egunean, Markel Oranok esan zuen Azurmendi Euskal Herriaren itsasargia dela. Ni alaitz bezala ez naiz hain optimista, eta iruditzen zai gainera alor askoetan hori esatea zinismo ariketa handia dela. Izan ere, zoritxarrez, oraindik orain begirada bat jartzen baldin badugu egungo gizartean, egungo politika gintzaren eztabaidetan, komunikabideetan, eztabaida politiko, kulturaletan, moraletan, nik ateratzen dudan ondorioa kontrakoa da. Zoritxarrez, Azurmendik urteluzetan egindako hausnarketak desertuan egindako predikoak direla. Eta berak maigainan jarritako gogoetetatik baino kontrako norantzan ari garela. Zorionez, hemen ireki den bideari esker, horri pixkanaka buelta emango diogularen esperantza, edo saiatuko garela, esperantza hori badago. Eta ur jauzi horrek bere hasi berriak erengo dituela, ez? Hasierako galdera provokatzaile hori bota ostean, hitzaldiari ekingo diot. Nola pentsatu olako galdera bat gaur egun? Biolentzia zilegia da, giza eskubideak absolutuak dira, atzo ere planteatzen zen. Kondenatu egin beharrote da biolentzia datorren lekuti datorrela, biolentzia guztia berdina dira, errua publikoki adierazi behar da hiritar eskubideen izateko, modu batera edo bestera sentitzera behartuta gaude eta gainera publikoki izatera, baina orduan dena erlatiboa da, denak berdin balio du, elkar bizi gaitezke erlatibotasun hori onartuz. Iruditzen zai galdera horietatik jauzi egin behar dugula galdera funtsesko batera. Azken finean, Josek egiten zuen bezala, zer da morala, zer da etika, hortik abiatu behar garela. Eta etika funtsean ohitura esan nahi du, moralak bezala. Eta beraz, etika arduratzen da giza ekintzen balorazioaz, ekintza baten zuzentasuna, laukertasuna erabakitzeko, iritziak funtsatzeko, nola bizi behar dugun aztertzeko itaunketa horretan. Ciceronek ere usadioen filosofia bezala definitu zuen, eta horren ondorioz, inmorala edo ez etikoa dena
ohituratik kanpo dagoen pertsona edo ekintza izango da, ez? Morala edo etikoa ez den gizakia inmorala da, ohituren kontrakoa. Morala edo etika hortaz, norberarentzat justoa, edo kultura batentzat justoa, eta bidegabea denaren artean bereizteko ahalmena da, eta individuak edo gizarte batek duen balio sistema bada printzipioz. Eta ez dago, a priori, egiazko ala faltsua den moralik. Eta hortik abiatzen gara, Jose ere hortik abiatzen da, hori da abia puntua, bere hausnarketa askotan, alegia tradizioak ez dira onak edo txarrak, badira, bere baitan, baina tradizioaren parte den horrentzat, eta horren balioak mundura proiektatzen dituenarentzat soilik dute propietate desiragarri edo arbuiagarriak. Baina honekin ere ohartu behar da kontuz, ez dela horrekin esan nahi balio guztiek berdin balio dutena, edo denak berdin balio duela, hortik ezin dalako etikarik inferitu. Alegia, balioen erlatibotasuna onartzeak esan nahi duna da ondokoa, sistema sozial, historiko, politiko eta kultural baten barruan ulertu behar direla erlazioan balioak. Bueno, problema agerikoa da, filosofian, baina problema praktikoa da. De facto pertsona bakoitzak eta kultura bakoitzak balio sistema bat, propio bat baldin badu, kultura bakoitzak berea, etikaren fundamentazioaren arazoaren aurrean aurkitzen garela, elkar bizitza arazo baten aurrean aurkitzen gara, eta etikaren fundamentazioaren auzi hori batez ere modernitatean landu den auzia da, Kantekin esan daiteke nola baitazten dela, eta Jose oso kantianoa izanik berak ere oso ondo esplikatu digu zein den afera hau, etikaren fundamentazio faltarena. Eta esaten digu, Kanten ahotik, morala edo etika filosofiatik aztertu nahi badugu, fundamentua razionala eta unibertsala eman nahi badiogu, eduki empiriko guztiak alde batean utzi beharko ditugu. Alegia, errealitatearen denboraren menpe dagoen guztia alboratu, eta etikaren funtzionatzeko eraren eskemari formei erreparatu beharko diegu. Eta beraz, etikaren fundamentazio bakarra bere formak emango liguke. Eta honetan datzen zuzen etika honen, etikaren paradojarik handiena, funtzionatu ezina. Izan ere, teoria moral guztiak neutroak dira jokabide errealeri dagokionez. Edukia sartzen dugunean erlatibismora egiten dugu iez. Eta hain zuzen hori da, aro modernoaren historian moralak fundamentazio bat izan dezakenen ustea pixkanaka apurtu duen garai bezala definitu daiteke, ez? Hasieran esan duan bezala, filosofia Josek definitzen du pentsatzearen pentsatze bezala. Eta etikak nolabait, 20. mendean badu jauzi bat ematen du, metaetikaren esparrua nolabait sortzen denean, eta jada moralaren beraren gaineko hausnarketa egiten hasten da, ez? Adibidea jartzeko, galdera moralek zuzenean galdetzen dutena da, abortatzea gaizki dago, nazi bat hiltzea gaizki ote dago, gobernu antidemokratikoen kontra violentzia erabiltzea zilegia ote da, baina metaetikak aldiz galdetzen duena da, zerk egiten du ekintza bat morala ala inmorala izatea. Eta noski hori erantzuteko, metaetika asko daude, moralean emozioek eragina dutela esaten dutenak, realista moralak, badaudela gertaera moralak esaten dutenak, subjektibistak eta bar. Nire interesatzen zaidana da, zein da Joseren gogoeta hemen. Badago irizpide ziurrik esateko ekintza bat morala den edo ez? Joseren hitzetan. Jose gogorarazten du, metaetika bat ez ote daiteken agian absolutuki oinarritu, etika formaluts bat, baina eduki material edo balio konkreturik ezin barnebilduko luke. Alegia, lehen aipatu duan Kanten arazo hori, ez? Edukia sartzen dugunean, hain zuzen erlatibotasunera ies egiten dugula. Eta azken finean, olako etikak, edo etika formalarekin berdin justifikatu daitekela A eta eza alegia gauza bat eta bere kontrakoa. Eta beraz, konduktaren arau hertsia dirudien horrek ez duela inongo mugarik, ez? Hor problema bat dago. Eta beraz, gure kezkak jarraitzen du. Orduan, badago a priori jakiterik ekintza justu edo bidegabeak nola zedarritu. Balio oro ohiturekiko erlatiboa da, ala erlatiboa eta historikoa ez den baliorikote dago. Zurmendik horrela erantzuten du. Ostera genezake arau eta balio batzuk ez direla historikoak, ez daudela kultura ezberdinen irizpide ezberdintasunaren menpe, alda ezinak direla eta kultura naiz garai guztietan berdin agintzen diotela gizakiari. Baina orduan ez dira gizakiarenak, ezpada gizakiaren aurre eta gainetikoak, eterno eta transzendentalak.
Arau absolutuak onartzea giza gaindikoa onartzea da, transzendentzia onartzea. Hortaz hortik hasi beharra dago, ez dago hortik eskapatzerik. Balio oro erlatiboa da, historikoa, ohiturekiko erlatiboa. Eta lehen esan dudan bezala, horrek ez du esan nahi, balio gutxiagokoa edo subjektiboa denik. Izan ere, de facto, kultura eta individuo bakoitzak baditu bere absolutuak eta baditu implizituki onartuak diren balio objektiboak eta horrekin funtzionatzen du edo arautzen du elkarbizitza. Azurmendi gogorazten duen bezala, bere absolutu moduak edukitzen ditu subjektiboki bakoitzak, norbanakoak, herriak, erlijioek, kulturak, aroek. Baina problema dator berriz ere, nola elkarbizi gaitezke, nola elkar ulertu, ez badago a priorizko irizpiderik balioen eta argumentuen artean egokiak, zuzenak zeintzu diren definitzeko, problema bat dugu. Eta problema horretan, Azurmendik nolabait hiru fundamentazio saiakera aztertu ditu. Gizarte garaikidean, gizarte garaikidea etorrita, eta fundamentazioaren problema hori, zahar hori albo batera utzita, badaude, gutxienez, etika soziala arautzeko eta gizaki ororen ekintzen zilegitasun morala epaitzeko hiru irizpide Azurmendik liburu batzuetan zehar aztertzen dituenak. Batetik badago zen ona edo zentzu komuna, batzuek aldarrikatzen dutena. Bestetik badago printzipioen etika eta ondorioena, utilitarismo adibidez. Eta eskenik badago giza eskubideen parametroa, uste dut hitzaldiren batean atera dela. Lehen irizpidearen arabera, irizpide honek esaten digu, ekintza baten aurrean nolabait denok sentitzen dugun konmozioa unibertsala dela. Ekintza batekiko ukeo emozionala dagoela, barnekoa, eta hori zen naturala dela. Eta Josek aipatzen du, hemen arazoa evidentea da. Sentimendu bat bada ezin da morala izan, absolutua, denok berdina sentitzen baldin ez badugu. Nazi bat edo ume bat akatzen dutenean, ez dugulako berdin sentitzen. Orduan ez digu irizpide absoluto bezala balio, jarri nahi duzuen adibidea. Noski, ez badugu esaten denok berdina sentitu behar dugula, eta horrela sentitzen ez duenari gizatasuna ukatu, violentoa dela esan, edo terrorista dela esan, eta argazkitik atera. Josi irakurtzen dut. Nondik norakoa eta zer nolakoa haute da zen edo sentimendu hori. Norbaiten doain partikularra bada, jendartean ez digu balio esertarako. Kulturala bada, kultura batzuetan funtzionatzen eta beste batzuetan ez duena izango da. Zen naturala haute da hori, biologikoa edo instinto animal baten antzera diarduena gure baitan, horrela bada ordea ez da morala. Gainera gizakiaren evoluzioak ekarririko instintozko edo naturala bada, denok parekoa eduki barko genuke munduan, eta berdintxua gizadiaren leku eta garai guztietan. Ondorioz, batzuek ez edukitzea makur natural edo biologikotzat jo beharko litzateke. Ez litzateke izango arazo politikoa, zentzu aristotelikoan eta ez morala. Alegia, lehen irizpide honekin argi geratzen da, etikaren eztabaidarako ez dela oso lagungarria izaten. Izan ere, askotan, maiz gehiegitan, zentzu komunaren aldarrikapen unibertsalau ikusten dugu balio hegemoniko batzuk eztabaida ezin bilakatzeko trikimailu bilakatzen direla eta ondokoa deshumanizatzeko estrategia politiko bezala. Badago bestalde, bigarren irizpideak, teoria moral nagusi bi izango lirateke, bata printzipioetan begirada jartzen duena eta bestea ondorioetan. Konbentzimenduaren etikak, printzipioen etikak, lehen Kantekin esan dudan bezala, ez du galdetzen adibidez nazi bat akatzea testuinguruaren arabera egokia den edo ez. Ze ondorio politiko ekarriko dituen edo ez. Ze reakzio ekarriko dituen. Alegia ez du jasaten munduaren irrazionalismo etikoa, Joseren hitzetan. Ekintzaren egokitasun politiko etikoaz baino ez da arduratzen. Eta Josek aipatzen du Weber, ez? Etika hau ezin dela violentziaren monopolioaren gainean dabilen politikoaren etika izan, zermoilariarena dela aldiz. Esaterako, violentzia edozein lekutik datorrela kondenatzea irizpide bezala jartzea elkarbizitzarako, beste gabe astakeria hutsa iruditzen zait. Are gehiago oso erosoa da, norberak eragiten dituen violentzien erantzunkizunei muzin egite albidetzen duelako. Eta bestetik badugu erantzunkizunaren ondorioa kalkulatzen dituen etika, ez? Adibidez, eta hauek adibideak dira, eta adibideetan inoiz ez da geratu behar, Josek ondo esaten zigun bezala, violentzia ondogon liteke, eskema batean, eskema honetan gatazka politiko bat soluzionatzeko,
eta ondorio politiko eta sozial hobeak ekartzen ditulako. Alegia, eskema da ekintza batek gehiengo baten onura ekarriko badu ondorio bezala ongi dago. Baina baita ere, adibidez, 10 pertsona hiltzeak milioi bat salbatuko badu, edo pertsona bat torturatuz beste baten heriotza ekiditeko aukera balego, justifikatu liteke olako etika batekin. Laburtuz, zein da arazoa hemen? Lehen etikaren arazoa bere formaltasunaz gain erabakiak hartzeko ezintasuna da. Eskuak zikinduta izatera behartuta dagoen horri, edo horrek ezin du halakori predikatu bere burua lotxatu gabe, edo beste ona lotxarazi gabe. Eta bigarrenarena, ondorioen izenean astakeria nagusienak ere justifikatu litezkeela. Eta Josek esaten duen bezala, gainera, gizarte moderno irekian ondorioak kalkula ezina dira. Beraz, bi etika honekin, zein da Josek planteatzen duen soluzioa? Bueno, azken finean, kontrako bi irizpide diruditenak beti ari dira funtzionatzen elkarrekin, ez? Badago bat helburuei begira dagoena eta ekintzen ondorioei bestea. Eta bitartekoei begira prozedurari, bideari. Jose gogorarazten duen bezala giza ekintza oro beti helburu batek justifikatzen du. Ez edozein helburuk ordea. Ondoren helburu horrek bitartekoa justifikatu egiten ditu eta ez edozein bitarteko berriz ere. Orduan helburua ontzat ematen dugula suposatuz, bitartekoak helburua justifikatzen dituela, que el fin justifica los medios, ez edozein, Fernandoren egia bat baino ez da. Egia da printzipio utxean geratzen denak, erabakiak hartu beharra saiestu eta bere responsabilidadea saiestu egiten duela, baina ondorioi begira dagoena printzipioa bosta sola. Beraz, biak batu egin behar direla. Esaten digu Josek. Arazoa, da aurreratzen ari naiz, bukaera aldera, ikusten ari garenez, etikan teorikoa baino praktikoa da, eta Josekola planteatuko du. Azurmendiren iritziz, kulturek aurrera egiten dute, eta bere hitzekin esango dut. Orduan bere fundamentu jainkotiarraren aldetik ezin badira eztabaida litezke beraz komenientziaren aldetik, halaxe da bai. Hobeto esan, horixe izaten da kulturek bere astiro urteetan eta mendetan egiten dutena balioekin. Ondorioetatik oharrik hasiz, hots eskarmentua hartuz, transformatuz, evoluzionatuz, horrela ikasten da balioek bena eta egia zer balio duten, balioak zer balio diren egiatan. Alegia ez dela problema teoriko bat, praktikoa baizik. Hirugarren fundamentua giza eskubideena. Eta galdera, eta Josek, oraintxe bertan ez naiz horitzen ze liburutan, liburu pare batean egiten ditu ohar oso interesgarriak, beste liburu batzutan irakurri ez ditudanak, ondoko galdera planteatzen du, ez? Unibersalak eta priorizkoak dira, garai guztietarako eta guztiontzako baliagarriak, zein da problema hemen? Gaur egungo gizartean badaudela absolutuki eta oso modu absolutuan deklaratutako balioak, paperetan idatziak, giza eskubide naturalak kasu, eta kakotxak bere hitzekin, eta ez izatea batere absolutuak praktikan sentimenduan ezinon, itxurazko arrazoimen ilustratu faltsu batean baino, ikustortura adibidez. Josek beraz hemen ondoko hausnarketak ekartzen ditu. Giza eskubideak estatu modernoen fundamentuak bilakatu dira, baina estatuaren fundamentu nagusiak teologikoak dira. Giza eskubideen gutunak eginduna da gizaki ororen duintasun uki ezinean fundamentatu. Hau da, kontzientzia ororen balioa, soilik kontzientzia izateagatik. Eta Jose galdetzen du, non dago gure existentziaren balioa, ez? Balio hori ezin baldin badit gizarteak eman, ez historiak, ez ezerk, eta hain zuzen horien kontra eta gizadiaren historia faktikoaren kontra, bakarrik gizaki izateagatik dauka giza eskubidea gizakiak. Baina giza duintasun hori erlijiotik hartu da, eta haren fundamentua beraz fedea da, ez da datu empiriko bat, eta ez da razonatu daiteken fundamento bat. Baina problema da, Josek esaten duen bezala, fede hori edo duintasun hori deklarazio juridiko baten oinarri gisa jarri dela, munduko estatuen batzar batean. Eta azken finean, fede horrek fundamento juridikoa daukala. Alegia, giza duintasun horren fundamentoa nazio batuek osatzen duten estatu sinatzailea direla. Eta azkenan estatuak direla, hortaz, giza eskubideen fundamentu azkena haiek betearazten dituztelako. Eta hori problema bada. Josek, gogorarazten du, giza eskubideen funtzio primigenioa estatuen gehiegikeritik jendartea babestea zela. Gehiengoaren arrazoiaren kontrako balazta jartzea.
Eta gogoratzen du 1783an Giza eskubideen deklarazioko 35. artikuluan esaten zela espreski intsurrekzioa eta iraultza obligazio moral bat dela gobernua jendearen eskubideak biolatzen baditu. Eta ongi zekiten orduan, ez? Iraultza ez duela herri oso batek egiten, baizik eta herriaren parte batek. Eta orduan ze gertatu da, moralaren fundamentu izan nahi zuen giza eskubideekin. Estatuaren eta gehiengoaren arrazoiaren izenan egiten diren basakeriak geratzeko sortu zen hori, basakeria hori justifikatzeko instrumentua bilakatu direla. Eta beraz, etikaren fundamentu garaikidea izan nahi duenak ere ez digula balio fundamento absoluto bezala. Eta Azurmendik horrela banan fundamentu hauen historikotasuna eta relatibotasuna erakutsi digu. Eta berriz ere problema. Eta geratzen zaigun azken galdera da, ez? Nola pentsatzen dugu etika, nola praktikatu etika gure artean, ez badago inongo fundamentu ziurrik, zein da ben korapiloa, nola askatu korapiloa, nola pentsatu etika Euskal Herrian 21. mendean. Eta berriz ere, galderarekin, nazi bat hiltzea gaizki dago. Azurmendiren analisi etikoetan konstante bada ondoko ideia. Badugu kultura bat, inongo paperetan idatzita ez dauden, eta gure elkarbizitza eta gure arteko liskarrak fundamentatzen duten balio absolutuekin funtzionatzen duena egunerokoan. Eta alderantziz, badugu paperean oso modu absolutuan eta solemnek idatzita dauden eskubide eta printzipio asko, boteretik bestei herritarrei exigitzen zaizkienak, baina inortxok ere ez kunplitzen ez dituenak, estatutik hasi, haien egitura guztietan barrenak joan, US-etatik pasa, jaurlaritzara, azken polizia tontoraino, eta herritar sumenetan bukatuz. Eta orduan, zer egiten dugu gaur egun? Zer egiten dugu eta zer predikatzen dugu? Bada, kultura batean, dogmatiko batean bizi gara, eta kanta aldarrikatzen dugu, baina munila predikatzen dugu, edo munila egiten dugu. Eta Josek egia da kanta aldarrikatzen zuela. Baina, zer da ilustrazioan ondokoa idatzi zuena aldarrikatzen zuen. Eta honek kanteen hitzak dira. Askatasuna da soilik beharrezko ilustrazio honetarako. Eta kalte txikiena egiten duen askatasuna. Gauza guztietarako norbere arrazoimenaren erabilera publikoa egitekoa. Baina alde guztietatik honako hiu entzuten dut. Ez arrazoitu, dio ofizialak. Ez arrazoitu egin. Zerga bilatzaileak, biltzaileak. Ez arrazoitu, ordaindu. Apaizak, ez arrazoitu, sinistu. Eta hori izaten da gaur egun ere. Ez arrazoitu, obeditu. Ez arrazoitu, kondenatu. Ez arrazoitu, errua sentitu eta publikoki adierazi. Eta izugarrizko memoria tragikoa daukan herri batean, konkista, gerrak, gerra karlista, gutxienez 100 urte, estatu terrorismo, 50 urte zeta, 100 hildako torturatu, hobi komunetan desagertu eta astuta gainezka dauzkan herri batean, violentzia bakar baten gaitzespena, elkar bizitzarako oinarri etiko bihurtu nahi izatea, iruditzen zait ariketa izugarri arduragabea, eta gure memoria kolektiboaren aurkako izeka larria. Nik uste, gaur eta hemen etikaz hitz egin nahi badugu, gure buroa lotxagorritu gabe abiatu behar garela aurrekotik. Violentzia erabiltza ongi egon ote da, ez dirudi oso gaizki egon denik hemen San Kristo guztiak bere helburu politikotarako erabili dituelako. Eta nire galdera beraz, ondokoa da. Erantzunete diesai hauken norbaitek koherenteki eta bere burua lotxagorritu gabe herri honetan galdera horri, lesio etikorik emateko posizioan eta dago inor hemen, violentzia guztiak berdinak izan ote dira. Nekin bukatzen jungo naiz. Azurmendik zera proposatzen du aurreko korapilo askatzeko. Zer egingo dugu orain eta hemen, gaurko eta etorkizuneko gizartean pertsonen aurkako indarkeria inork erabiltzea zilegi hartu ez dezan. Pertsonen duintasuna balio gorena izan ez dadin. Horixe da Josek jartzen duna mai gainean. Etika ez dela predikatzen, baizik eta kolektiboki egin eta eraikitzen dela. Alegia ez dela inbeste problema teoriko bat, badago problema teorikoa, baina praktikoa baizik. Zer egingo dugu aurrera begira Euskal Herrian proiektu politiko guztiak zilegi eta egingarriak izan eta elkarbizitza kultural, generosko, linguistiko, sozial eta morala eraikitzeko. Eta hori da kolektiboki erantzun beharreko galdera. Eta hori ezin da egin zinikoki inori zer senti edo zer pentsatu behar duen esanez. Ni badakit Azurmendi ez dela erosoa, honekin bai bukatzen dut, gai honetan ez dela erosoa, eta ez da itsasargia. Hobe itsasargia balitz. Hobe litzateke guztiontzako. Guri dagokigu hain zuzen bere hausnarketak serio hartu eta bizigaren kultura dogmatiko honi aurre egitea.
Ez du denborarik Azurmendi buruz esan nahiko nituzken guztiak esateko, nire eskerrona adierazteko, baina pare bat hausnarketekin bukatu nahiko nuke. Bere pentsaera, bere izaera, bere mundua, bere filosofia, bere gogoetak mundu zabal eta zoragarri bat dira. Ez da erreza irakurtzen, hori egia da, baina Joseren gogoetetan murgiltzen hasten zarenean, berarekin elkarrizketan, sentitzen den satisfakzioa eta zirrara handia da. Nik tesi ikerketa Joseren pentsamenduan inguruan egin nahi nuen, Josek ez zidan utzi, bere humiltasuna tarteko eta beste arrazoi batzu tarteko, baina nik uste Josek egin duen gauza bat egiten saiatu nintzela. Josek egiten zuen gauza bat. Eta da, gai bat hartu, erlatibismoa kasu honetan, eta Jose elkarrizketan jarri mundu mailako pentsamenduarekin. Berak ere egiten zuen, Mirande, Spengler, Nietzsche, halako liburuekin. Euskal pentsamendua, pentsamendu universalean txertatuz. Beraz, tesia ez da izan Joseri buruzkoa, baina Joseri buruzkoa baino ez dela esan behar dut. Bere obran agertzen den korapilo baten apunten segida baino ez delako. Eta orain bai bukatzeko, Josek filosofia, esan dudan bezala, pentsatzearen pentsatze bezala definitzen du. Alegia, gure ideien, sinesmenen, zentzuen, printzipioen inguruko pentsatzea bezala, metapentsatzea ariketa bat bezala. Eta uste dut, herri bezala, espiritu hori edo kritikotasun hori gehiago landu beharko genukela, eta hori eginez guztiok aterako ginatekeela irabazten. Eskerrik asko.